Gerniketik gatoz, eta urteko manifidarako presonaldekoa, da garrantzitsu darako, eta presoen egoeri eta presoak etxerak harteko, ona etorti, ez dakit. Bueno, etorri iparraldetik etorri gara, Urruñatik, han bizi garilako, naizilako, eta etorri gara urtero modura badaki guzetarako, eta azken urtia bada behintzat. Donostitik, eta zergatik, garbi dago zergatik, euskal presoen egoera behin betirako konpondu egin behar delako. Eta ez dagolako segitzerik gauden situazio honetan, alegia alde batetik, alegin guztiak egiten, konponbide eta egoera iraunkor batera iristeko, bakean eta askatasunean oinarritutakoa, eta justizia helburu, eta bestalde alde batetik berriz inolako zeraik ez, laguntzarik ez, kontraprestaziorik ez, eta inolako entendimendurako biderik ez. Zubarru Urretxutik, presoren aldeko errepi babera egitea, noski? Aurreko urtean bezala edo? Eta egoin dara urte batzuk bezala bai. Eta segatik edo etorbeako litzateke jendea manifestatzen? Uste dugu badaukagula nahiko arrazoiak gure presoak etxean izateko. Eskoriatzatik, eskoriatzatik, eta familiarra gehalako. Zergatik etorri beharko lukeen hori bakotxak dauko kontzientzian idatzita. Etorri behar dut edo ez dut. Hori bakotxan esku dau. Nik uste badala nahiko arrazoi etortzeko, arrazoi ez dagoela betxatzen duena, arrepea hekin gau zertan da bilen. Zorrontzatik, eta zeraitik, ez dakit, iruditzen jakulako gauza asko aldatu direla, baina presoen arloan eta ez dela ondino aurrera biderik egin ez, eta pixkat sakatzeko alde hortatik eta danon artia ninjarra egiteko. Behatzaldetik, presoak kalean egoteko? Ni etorri naiz Gazteizikan, nire amarekin eta nire arrebarekin, eta batez ere dispertso politikoa aldatzen den, bizi garen garai hauek aldatu direlako, eta batez ere hori, euskal presoak herriratzeko. Bai, ¿por qué? Pues porque hay que luchar porque vuelvan los presos a Euskadi. Los presos y porque les den la libertad, que ya es hora de que den la libertad. Uribe Utretik gatok, mungi aldetik eta bentsen dugu garrantzitsu dela olako egun beten parte hartutea, urtean zehar ekimen garrantzitsu dela eta, aputzu bete, injarra hitzeko. Ni Goierritara naiz, jaioa, baina Donosti nabazki 84 urte, orain dazke 85. Gatik etorri beharko luke jendeak ona? Personalde, zer, paro doktrina eta gero gaixo daden ia hiltzen daren danan alde eta etxea ikartzeko. Ugauko anazni, nator manifara etornez gainak saltzera, bai era berean langile bat naiz, enpresa honetan, era berean etorri behar da manifonetara eta beharrezkoa da, presoen eskubideak aldarrikatzeko eta dispersioa amaitu dadin eskatzeko. Eskatu eta presio egiteko, zaiztu da presio kontzeptua bai, indarra egitea. Gazteazutik gatoz eta iruditzen zaiko dago garaia dela pixka mugimendu batzuk izatearena eta lortzen dugun presoak euskal herriratzea eta gauza gehiago ere, baina behintzat hori ez, horregatik etorri familian eta Araitzetik gatoz eta presoak askatzei juzten, eta beraien eskubideak errespetatu eta berraskatzei juzten denak behingoz. Etorri gara eta jende etorri behar da geusek, naiz eta pentsa urte baten asko aldatu direla batzuntzako ez direlako aldatu. Eta aldatu enbier direk derrigorrez. Azkenien kartzelan jarraitzen dabe, dispersioa jarraitzen deu, atxiloketar jarraitzen dabe, tortura jarraitzen deu, eta ezin da izen pentsetie geusek normaltasun baten dauzela eta beste batzuk geusek dekien moduen eukitzie. Zergatik etorri naiz. Segatik etorri zaete edo segatik etorri behar luke jendeak Indar pixka bat egiko, ez da? Gustatzen denik. Denpara asko dara maio, presoak bere herrira itzultzeko ordua bada garaia. Demokrazia garaien gare eta nik usten dut indartu behar dugula eta jende etorri behar gerala. Zer sentitzen duzu gaur hemen? Jende asko, posa handiak eta gehiago borrokatzeko gogoak eixen batez. Hau bukaera arte eraman bihar da eta holako gehiago egin beharko zian bai. Zinio galanta.
Bai. Da indarra? Da indarra, por supuesto. Emozioak indarra muten dut zube. Ez dut sentitzen. Ez. Nago pizka bat horra, bai. Bueno, ezin dut. Emozioa handia. Esan dugu alaba kartzela eta... Que siento mucha emoción y mucha alegría. Y mucho apoyo de todo el mundo. Que lo mejor que nos puede pasar es esto. Que nos apoye la gente. Emozio handi bat. Bai. Eta jendi gaurko egunez bakarrik izatela inolako ekintzak. Baizik dauden bagoitzien. Herrietan antolatzen bagoitzien. Zei inberdala, gauzie batzuten ilun ikusiaren argi honi badaudelako eta alkar lagundute gauze lortu ditugulago. Bueno, emozioa personalde etorria, pixka bat paseatzea, eta Euripean hemen gabiltza personalde. Pues siento una gran alegría por todo el mundo que hay aquí y esperemos que esto sirva para que se enteren que habemos muchísima gente que estamos en contra de lo que están haciendo. De la doctrina Parot, de muchísimas cosas. Emozio asko dira, ez? Batea, ez dakit. Jentia ikusitea kriston elkartasuna dauela eta emozio asko dira batea. Ni beti negarez bukaken dut egun honetan. Bai, iguala emozioa kaliak hainbeteta ikusia eta ikusti hainbeste injar batera. Erantzun dixaukia horten bez. Oñatit ibentze 8 autobus urten dira eta aurrek urtean moduan eta bastante posik, bastante emozionauta eta, a ber. Itxegaz ezin da azaldu zer sentitzen dan. Hemen egon behar da, hainbeste jente dago, jente guztia, kalea okupatuta dago, joan gara gora, eta, ezin izan dugu aurrera egin, orduan beruntza etorri gara, itxaroteko eta zain gaude, manifestazioan sartzeko. Zirrara eta kriston, ez dakizelan esan, oso zaila da hitzekin esatia, ez? Baina barruak etxen da jakin ja zenbat lagun dauzen barruan, harin atatzen dien. Nik emozioa kristualakoa, bai, da negar guri bere, bai. Negar egin daiteke, Bai egin daiteke, bai aguantatzen da, bai. Egie, bai. Sarreran eta zi egin da nien, benetan, kristolako emozioa. Gero genuen, ez, hainbeste jende etortzea eta pozten beharra badau eta... A ber, guain dio gaina ez da etorri pankarta eta alare ikaragarrizko jende pila jetxi da. Zerbait sortzen ari da, ez? Hori da niretzako garrantzitsuena. Guztion artean zerbait aportatea eta hemen txepila bat jende batu gara, hori da garrantzitsuena. Betidanik hemen izan ez, baina gaurkoa izugarri jairutze zait. Ze bete da udaletxetik kasillara, ez gera dana sartzen eta aurretik etorri behar izan dugu. Sentimos gloria, emoción, de todo lo que tú puedas creer, eso es lo que sentimos. Que se fastidien los que no lo crean. Es mucha felicidad, ¿no? La verdad, que hay mucha más gente que lo pensaba y ya pensaba que estábamos muchísimos y mucha felicidad. Ezin azal daiteke, izugarria da. Bai, eske zer esango dizupa. Oso ondo, oso pozik, jende pila dabil eta jendea gogokin ikusten da, bai. Y por dentro mucha rabia. Por lo que pasa, porque no los traen. Queremos la paz, pero con mayúsculas. Y para pedir perdón, que empiecen ellos, que son los buenos, que dicen. Por Franco, por el GAL y por todo. Emozionaturik. Bai, eta ya vale. Bai, ez dakit nola esaten da, desde el año 92 seguimos diciendo que los traigan a Euskal Herria, amnistía ya, baino ya. Nahikoa da, nahikoa.